Hone dira geoplanoak zirkularrak eta karratua da. Eta egia esan aurrezkuntzarako gitxi erabiltzen diez, baina erabili aldiez. Hemen egin da bena, Markelek izen da, lerro zuzena, ezta? Eta kurbatua, ez? Eta gero atzambarrekin beti, saiatzen gara gainetik, pasatzen, konturatzeko zein dan egiten dan movimientoa. Egin alduguz ere irudiak hemen, egin aldugu zuk tangrana moduan jartzen dotazu irudi bat eta berak errepikatu behar dau edo puzle bat moduan, edo bestela esaten dutzazu adibidez, eiteko hemen lauki bat adibidez, lauki zuzen bat adibidez. Lauki zuzen. Goma igual handixe hartu duzu, Markel. Hartu beste bat txikiagoa. Eta leku berdinean eta onduan, karratu bat egin. Hori da. Eta baina saiatu hemen egiten borobil bat. Hemen gotzuet ikastaroan zehar, egongo da ere ariketak egiteko PDF-eren bat edo, dokumentoren bat edo jarriko dut. Baina hau apurtxoa da praktikatzea. Eta gero hemen erakutsi aldota zuen gauza bat da topologikoa. Hori da borobila. Erpina dauzka baina. Orduan zein erabili beharko dozu. Igual hau. Ez? Hori da. Baina, oso ondo, figura geometriko bat egin dozu, irudi geometriko bat. Erakutsi aldotazu hemen, irudiaren barruan zenbat puntu dauzen eta kanpoan zenbat puntu. Ordan hor, barruan eta kanpoan bede ikasten dabe. Kanpoan eta barruan hobe da beti mugimenduak inastea esaten dugun moduan. Alfombra bat jarri, adibidez, lurrean, eta aberzein bat ume dauzen barruan eta zema dauzen kanpoan. Edo ere, importantea da ere ikastea itxita edo zabalik dagoen. Orduan, kaxa bat zabalik, kaxa bat itxita. Lerroa itxia eta zabalik dela ikusteko ere. Hemen egin aldozu ere, Markel, lerro itxia eta lerroa zabalik, ez da? Bale. Horan txitxiko dugu, bale? Urrengora arte.